Vale. Dale gráfico, Gaitzak egar bizan, Tripodia jarriko. Deskargazki hau Facebookerako. Gabon, batako irabaiztenak ukeran dutzea da. Gabon. Ongietorri akarako bertso saiontara, antolatu duguna. Eta besterik gara, bertsolariak ikustu oso bezala, arrati gero. Kartel batzuetan izan mendigulen jartzea basira baten etorteko zelako, baina haren arrate etorria eta eskerrak ungotzau, arrata guztiz. Opa! Maia ertziz, maiatik. Margoena, gure ibartara. Eta handasun nahi da. Opa! Eta, bueno, berterik gabe, euren agurrek izautziko da dituen. Betik. Aimar Mali Arrate eta ni bertsolaiak eta Jone jarriko dizkigu gaur gaiak. Berotu nahi ditugu entzule belarriak, beraz bero ditzagun gure eztarriak. Gabon, guzti hori ta ongi etorriak. Gabon, guzti hori ta ongi etorriak. Ongi etorriei Leonardo tabernara, ikasi dut euskeraz esan nahi dulakara. Afaldu eta gero hemen bildu gara, ateratzeko asmoz irrital gara. Lau poeta gatoz kantari batean, naiz oraindik harritzen naizen hori entzutean. Bertxotan hariko gara hemengo partean, pitxarra beteta dagoen bitartean. Itziarko iskua bertzotan amaizu, beste behin kantaun autordupen ez zaizu. Proposamen badaukat egirazu kasu, txitxarron bertso saioa antolatzazu. Lau poeta gatoz kantari batean, naiz oraindik harritzen naizen hori entzutean. Bertxotan hariko gara hemengo partean, pitxarra beteta dagoen bitartean. Eta Maili berriro datorre ibarrera, 6 aldiz etorri da gutxi gora bera. Bertxotarako beste duzu aukera, baina martxotan guzaz nazkatzuto zera. Lau poeta gatoz kantari batean, naiz oraindik harritzen naizen hori entzutean. Bertxotan hariko gara hemengo partean, pitxarra beteta dagoen bitartean. Arratez dute zautzen berak barkabeza, getxotik etorri zaigu dela margen derecha. Dijo famarik entzea baduzu ametsa, aukera ederra daukazu gor printzesa. Lau poeta gatoz kantari batean, naiz oraindik harritzen naizen hori entzutean. Bertxotan hariko gara hemengo partean, pitxarra beteta dagoen bitartean.
den asta potorroa. Izena dut Aimar, nire besteekin hariko naiz hemen zutagar. Gaua dagoeneko dagonez lertzean, lekua hartu eta ongietorri Eibar. Lauko eta gatoz kantari bapartean, naiz oraindik harritzen ezen hori entzutean. Bertxotan hariko gara lehenengo partean, pitxarra beteta dagoen bitartean. Bada herri gorri bat, La Rosa eta Ukabilatian. Bada herri gorri bat, Uarte sozialista batian. Bada infernu gorri bat, Untzagako eskilarapian. Bada infernu gorri bat, Leku dezagun denon artian. Zure gonen jabe izan arte, otoitz egin nuenik arrate. Zure gonen jabe izan arte, otoitz egin nuenik arrate. Eta banoa aldapan gora, eta banoa aldapan gora, eta ezin atxedenik hartu. Gaure paradisuan, organista bimonagilo, arratetik isuan bera, PSE-ren baimenaz zuek, denak penitentziatzera. Eta Eibartar pekatari oro, sugarretan goaz erretzera. Ea gozatzen degun hainbat, gozarazten degun. Ez, itzali markagailua. Ez, hau ez da ipurua. Ez, begiratu erlojua. Gozatu momentua. Gabonei zer moduz aritza zure kantu da zantekin. Lau bertsolari gatoz bertsotan zuentzatekin taekin. Hiru Gipuzkoar erdietzeko badituzue beinekin. Eta ninator urruneretik herriko izenarekin. Arrate izena esan eta nola gongo naizen txungor. Izena berezkoa dut eta horrek egiten jator. Arrateko ama Virginia gaur ezagutuko dut bizkor. Ama etxean utzi dut eta Virginiaren bila nator. Ama etxean utzi dut eta Virginiaren bila nator.